Hainbat kirol egin dituen arren, futbolak harrapatu du beti. Familiak txikitatik osasun zaletasuna erakutsi dio eta orain bere bihotzeko armarria defendatzeaz harro egon daiteke. Bigarren taldeko kapitaina izan ondoren bere lekua irabazi zuen lehenengo taldean. Neurketa guztietan grina erakusten du. Nahiz eta bere ametsa bete den, buruan erronka bat du, osasuna lehenengo mailara igotzea. Ariketa fisikoko ikasketak burutzen ari ditu eta lagunekin mendira joatea gogoko du. Gaur Osasunako jokalari den Maite Valerorekin solasten dugu. Kaixo Maite, zer moduz? Kaixo, oso ondo, oso ondo. Maite, beti nahi izan duzu futbolari izan? Bai, eta txikitatik egon naiz lagunekin eta dena, pues, ikastolan jolasten eta argi izan dut txikitatik, pues, hau zela nahi nuena eta pues, orain hemen nago. Eta bigarren taldeko kapitaina izan zinen, gero lehenengora pasa eta zure lekua hartu zenuen. Nola bizi izan zenituen momentu horiek? Ba, bigarren taldean egon naiz pasan urte arte eta oso gustura egon naiz beti taldekideekin eta entrenatzaile eta denekin eta pues, azkenean pues, kapitaina izan nintzen, lortu nuen kapitaina izatea, baina hori ez da garrantzitsuena, orain nagoen tokian nago eta oso pozik nago, taldekideek oso ondo hartu naute eta espero dut ba, urte asko egotea. Erregina Kopako partida oso onak jokatu zenituen eta gola sartzeko ere aukera bikainak izan zenituen. Zer sentitzen da gol hori sartzeko aukera duzunean, baina sartzen ez denean? Bai, pasan urtean Erreginaren Kopa oso on bat egin genuen, Barçaren aurka galdu genuen, baina normala da. Eta gero hemen Atletikaren aurka oso ondo jolastu ginen. Eta hori, ba, bi aukera izan nituen largerari eman nion, baina hori, osea, sartzekotan oso ondo, baina bueno, taldeak partidu oso on bat egin zuen, nahiz eta ez genuen irabazi, baina oso pozik. Eta zein momentu gogoratzen duzu maitasun bereziz? Ba, esan dudan bezala, Barçaren aurka Sadarrean jolastu ginenean, hori niretzako oso polita izan zen, eta gero bestetik ere bai, bigarren taldearekin ascensoa lortu genuenean duela 2 urte, ba, oso polita izan zen eta oso oroitzapen onak ditut horretaz. Futbolaz gain, zein zaletasun duzu? Ba, asko gustatzen zait, familiarekin eta lagunekin egotea, eta hori ba, ahal dudanean haiekin momentuak pasatzen ditut, eta gero mendira ere bai joatea, egun pasak egitea eta hori asko gustatzen zait. Orain familia aipatu duzu, zure osabak 2005eko kopako finala jokatu zuen, zuk 2 urte zenituen, ez zara gogoratuko. Etxean beti bizi izan duzu gorritxo zaletasun hori? Bai, osea, ni osaba beti ikusi dut, pertsona normal bezala, baina badakit lortu den guztiaz, eta etxean beti izan dugu sentimendu hori, nire amona ere bai, orain nirekin oso pozik dago Osasunan jolasten dudalako, eta beti izan gara osasunzaleak. Ba, nik beti esaten dut ez naizela oso kontziente non nagoen, ni jolasten naiz, pues, lehenengo taldeetan jolasten nintzen bezala, baina bai, pues, kanpotik esaten dute eta hola, azkenean, ba, harrotasuna, kriston harrotasuna da eta ni oso pozik nago. Eta Patxi Larrainzar ikastolako taldeko entrenatzailea zara eskolartekoan, zer transmititu nahi diozu txikiei? Bai, pasan urtean eta aurrekoan entrenatu izan ditut eta, ba, nik transmititu nahi diedana da, pues, disfrutatzea eta ahal duten hoberen egitea, baina argi izan behar dute ez daudela hor, inora heltzeko, osea, garrantzitsuena, pues, haien lagunekin ondo pasatzea eta futbolaz disfrutatzea dela, esaten diet. Ikasleak eta txikiak gustatzen zaizkizu? Bai, gainera ni irakasle izan nahi dut, orduan horrela praktikatzen dut. Gasteizen ikasten duzu, ariketa fisikoa eta kirola. Nola egiten duzu Araban ikasteko eta hemen Iruñan futbolan jokatzeko? Bai, Gasteizen ikasten dut eta lehenengo bi urtetan, orain hirugarren kurtsoa ari naiz egiten, lehenengo bi urtetan hor bizi nintzen pisu konpartitu batean, eta aurten ja, entrenamenduak dira eta joan eta etorri behar naiz egunero eta pues hori. Ba, saiatzen naiz ahalik eta hoberen eramaten eta hori, momentuz ondo doa. Nolakoa da zure egunerokoa? Ba, beti esaten diet nire lagunei eta familiari nire bizitza dela, baina hori, pues, esnatzen naiz goizean goiz, joaten naiz, unibertsitatea, gero entrenamenduak eta etxeratzen naiz nahiko nekatua, baina bueno, ba, aprobetxatzen dut hori pues, lagunekin edo familiarekin egoteko. Eta taldeari eta jokoari zer eskaintzen diozu? Ba, pues nik ez beti esan dut naizela oso sentitzen duela asko jolasten naizenean, eta ere bai, pues hori, altueragatik pues, baloi asko irabazten ditut goitik, baina hori, pues, lasaitasuna ere bai, baina hori, pues, gehien bat ba, garra eta hola. Hor. Indartsua Bai, zara indartsua jokoan. eta nabaritzen zait nagoela animatzen dut taldea eta hori. Eta erreferenterik al duzu? Bo, a ber, emakumezko futbolean, ba, beti izan dut Maite Oroz, baina bai, hemengoa delako eta nire amak klasea eman zion eta hola, eta pues, beti jarraitu izan dut eta bera da nire erreferentea. Eta taldean baduzue zerbait, zaletasunen bat elkarrekin egitea gustatzen zaizuena edo? <laughs> Bueno, batzuetan bagoaz padel jolastera edo, osea, gustatzen zaigu ere bai elkartzea kalean edo etxeen batean eta ba, hitz egitea eta momentu ona pasatzea. Taldekidez gain lagunak zarete? Bai. Eta hori nik uste dut dela oso garrantzitsua, gero, zelaian nabaritzen da, pues, familia bat bezala jokatzen dugula eta gure arteko harremana oso ona dela. Eta denboraldi honi dagokionez, zer espero duzu? Ba, aurreko denboraldietan bezala, ba, saiatuko gara, ba, ascenso hori lortzen, Liga F-era, baina, bueno, badakigu partiduz partidu joan behar garela, bukaeran beti geratzen delako oso irekia, liga, eta hori, ba, heldu behar gara amaierara ahalik eta indartsuen eta ea lortzen dugun, ba, igotzea. Erronka hori beti izan du Osasunak, lehenengo mailara igotzeko erronka hori. Nola bizi da, ez dakit, presio hori? Bai, ni aurten da lehenengo, bueno, pasa urtean ere bai, baina aurten hasieratik egon naiz hemen eta ba, bai, dela azkenean urte bat ez dugu lortzen, hurrengo urtea ez da, baina bueno, gu saiatzen gara, atzekoa ahazten eta pues, aurten zentratzen egin behar duguna eta ahalik eta hoberen egiten. Eta emakumezkoen futbolak azken aldian ikusgarritasuna irabazi du, baina egia da oraindik, normaltasun edo, berdintasun hori ez duela lortu. Zuk nola ikusten duzu egungo egoera? Ah, egungo egoera, pues, atzeko urtetara begiratuz, ba, asko, hobetu da, baina argi dago oraindik asko geratzen dela hobetzeko eta guk borrokatzen jarraitu behar dugu, baina aurten ere bai, pues, mundiala irabazi duten ez da hola, pues, ikusgarritasuna asko handitu da, eta hori saiatu behar gara, jendea, pues, jendeak izatea gu ikustearen motivazioa eta, pues, jaistea, astebururo, pues, Tasolera jaistea, gu ikustera. Eta azken aldian futbolariak ere erreferente bezala ageri zarete. Nabaritu duzu txikien artean hori aldatu dela? Bai, bueno, ni oraindik ni berria naiz aurten Osasunan lehenengo taldean, baina nire taldekideek esaten didate batzutan, pues hori, gelditzen dituztela kaletik eta hola, orain bai, pues, argi dago, hori hobetzen ari dela eta, pues, gu ere bai erreferente bihurtzen ari garela. Eta polita izango da, ez da, hori? Bai. Gainera nik asko maite ditut txikiak eta ikusten duzunean ezagutzen zaituztela, pues, oso polita da, bai. Eta badakit Osasunan jokatzen duzuela, baina nola bizi izan zenuten Rubialesen auzia? Ba, pues izan zen, egon zen, toki guztietan agertu zen toki guztietan, eta ba, pues, guk garrantzia gehiago saiatu ginen ematen, pues, mundiala irabazi zutenari, eta hori, baina bueno, orain dena ematen du dena berbidatzen ari dela, eta pues, oso pozik gaude horretaz ere bai. Zailtasunak bizi izan dituzu zuk, orain zauden lekuan egoteko? Bo, pues, egia da ni mutilekin jolasten hasi nintzen, eta gero ezin izan nuen jarraitu, ba, neska nintzelako eta ja ezin nuelako jarraitu. Baina, bueno, egia esan niri, klub guztietan oso ondo tratatu naute, Arrotxapean mutilekin jolasten nintzen eta beti izan dute jarrera ona nirekin, eta asko lagundu didate eta gaur egun ere, animatzen eta hola segitzen dute. Baina, eta hori nik pertsonalki ez dut izan arazorik horregatik, baina bueno, argi dago, pues hori jarraitu behar dugula hobetzen. Zure asteburuak nola dira? Nolakoak dira? Joango zara, partida duzun lekura, bidaiatu, nolakoak dira? Ba, Kanpoan jolasten garenean, gehienetan pues, asteburu osoa pasatzen dugu kanpoan, pues, tokatzen zaigulako pues, Barcelona, Murtzia eta hori. Baina bueno, hemen etxean jolasten garenean, gehienetan igandetan jolasten gara, orduan pues, larunbatak aprobetxatzen ditut, ba, esan dudana, pues, lagunekin egoteko eta eguna pasatzeko hortik. Maite, orain euskaraz solasten ari gara, beti esan duzu hizkuntza hau oso berezia dela zuretzat, zergatik? Bai, nik txikitatik etxean, gurasoekin eta nire ahizpekin eta dena, euskaraz hitz egiten dut, eta pues, Patxi eskolan ikasi nuen, institutuan ere bai, orain unibertsitatean ere bai euskaraz egiten dut, eta niri asko gustatzen zait, eta oso pozik nago jakiteaz, lagun askok esaten didate, buah, oso zaila ez dakit. Eta gustatuko litzaiekeela jakitea, eta nik bai izan dut txikitatik ia jakitearen zorte hori. Eta taldekideen batekin, euskaldunak direnak, euskaraz aritzen zarete? Bai, pasa den urtean, filialean, Usoarekin adibidez euskaraz hitz egiten nuen gehienetan, eta aurten, bo, askok, bo, ez dakite askok, baina pues, Maitane Vilariñorekin hitz egiten dut batzutan, eta Urruzolarekin ere bai, eta Silviarekin batzutan. Eta. Futbolan ikusiko ez bagenu Maite Valero, non ikusiko genuke? Bo, beti esan dut, saskibaloian jokatzea gustatzen zaidala, pues nire ahizpak jokatzen dutelako. Baina, bueno, ni txikitan egin nuen waterpolo ere, eta azkenan utzi behar izan nuen kirol bat, bi kirolak partekatzea ezinezkoa zelako, eta batzutan ikusten dut partidaren bat, eta jo, ematen dit pena ere bai waterpolo jarraitu ez izana. Orduan beti kirola? Bai, kirola beti. Eta zer du berezia futbolak? Zergatik futbola? Ba, ni asko gustatzen zait, ahal dudalako atera hor, barruan daukadan guztia, eta pues hori, pues, gainera aire librean egitea niri gustatzen zait asko, eta talde kirolak niri, pues hori, gehien gustatzen zaidana, pues, horrela, zelaiaz aparte, pues, lagunekin eta taldekideekin partekatzen ditudan momentuak, ba, oso onak dira. Eta momentu horietan baldago, beti egiten duzuen zerbait, ba, partiden aurretik edo entrenamenduen aurretik, ez dakit, beti egiten duzuen gauza bat irabazteko edo partida ona egiteko. Bueno, a ber, kafeak hartu, pues, baina orokorrean ez daukagu erritualik, horrela esateko, baina ez daukagu elkartzen gara gehiago bestela, pues, partida ostean, ondo atera bada, ba, elkartzen gara, pues, hori, pues, momentu onak pasatzeko, bai. Ba, badaukagu, jendea, pues, estilo guztietakoa, baina osea, beti esan dut eta lehen esan dudan bezala, oso ondo elkartzen gara gure artean eta, pues, horrek egiten du ere bai talde aberatsa izatea eta gero zelaian, ba, ikusten da bakoitza modu batekoa dela, baina oso ondo elkartzen garela eta hori. Eta Nafarroako lekuren bat duzu buruan, ez dakit gustuko duzuna. Bueno, Ilunberriko harrobia oso polita da eta asko, osea, gustatzen zait hara joatea, baina gehien bat Iruñan geratzen naiz, zentroan oso lagunekin eta oso gustura egoten naiz. Betiko lagunekin? Bai, txikitatik elkarrekin bai. Eta lagunak ere etortzen dira zu ikustera hemen Taxoarrera? Bai, batzutan etorri izan dira, haiek ere bai, pues, daukate haien partidoak eta askok kanpoan ikasten dute eta dena, baina, bueno, ahal dutenean etortzen dira eta edo ez direna etortzen, pues, beti bidaltzen didate mezuren bat edo hori. Eta asko notatzen dut haien babesa. Eta zer esaten dizute, ba? Ba, haiek daude oso harro nik lortzen ari naizenaz, eta hori beti esaten didate, pues, segitzea, baina, bueno, jarraitzea izaten ni naizen bezala, eta hori. Familiak ere, babestuko zaitu, ezta? Bai, familia daude, bai, beti, familia etortzen dira beti ikustea, nire gurasoak eta nire amona beti daude hor, eta ahizpak ere bai ahal dutenean, haiek ere bai jolasten dute saskibaloian, orduan ezin dute beti, baina beti daude laguntzen eta lehengusu eta izeba osabak eta denak, pues, beti daude bidaltzen mezuren bat, animoak ematen edo zorionak ematen. Eta Maite, zer esango zenioke 6 urteko Maite hasi berriari? Ba, ez nuke sinistuko hemen nagoela, baina ez. Baina, bueno, pues esango nioke azkenean, pues, lortu dugula, ez? Ni nire txikitako ametsa esango nuke zela, pues, hemen egotea eta lortu dudan guztia lortzea eta lortu dudan moduan lortzea ere bai oso garrantzitsua. Momentu bakoitza bizi izan dut, bizi nahi nuen bezala eta oso pozik nago lortu dudanaz eta hori, pues nola lortu dudan. Orduan non ikusiko dugu Maite Valero 10 urte barru? Ojalá egotea hemen eta lehenengo mailan eta paper oso on bat egiten eta hori, baina ikusiko da. Ba, Maite, zorte on, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko, berdin, berdin. Bye.